Mondragon Unibertsitatea eta Fagor negozio berrien bidean abiatu ziren duela urte batzuk. Hainbat esparru jorratu dituzte eta horietatik garatuena Dieton Health plataforma da. Fagorreko informatikako sailarekin urte askotako harremana daukagu. Orduan, eurekin proiektu asko egin izan ditugu eta 2010 udaberrian laguntza eskatu ziguten martxan jarri bat zuten proiektuan parte hartzeko, batez ere web ingenieritza arloan. El proyecto que estamos trabajando aquí es un proyecto que se centra en las personas, porque la misión de Fagor dice que queremos mejorar la calidad de vida de las personas en el hogar. Osasuna, energiaren kudeaketa, ongizatea eta segurtasuna bezalako arloek merkatuan dituzten hutsuneak aztertu eta jorratzen dituzte, negozio bide berriak sortzeko asmoz. Nuestras soluciones se basan en plataformas, unas plataformas que poniendo en el centro a la persona y siendo Fagor el integrador, construir servicios, construir herramientas para apoyar a las personas que quieren ser activas en gestionar sus necesidades en esos ámbitos, a autogestionar y mejorar su calidad de vida. Proiektu hau zabala izan arren, badauzka batez ere lehenengo lan guztiak konzentratuta osasunean edo mHealth deitzen zaion esparru horretan, osasun arazoak dituzten pertsonei edo osasuna zaindu nahi duten pertsonei eskura behar dituzten tresnak, informazio eta zerbitzuak eskaintzea aurrera pauso garrantzitsua iruditzen zaigu gure gizartearentzat. Erabiltzaileen ohitura osasuntsuak bultzatzeko asmoz sortu zen Dieton Health plataforma. Osasuna kudeatzeko aukera pertsonalizatuak eskainiz eta informazioaren jarraipena smartphone zein tableta teknologikoan eginaz. Landu dugun esparru berritzaileenetako bat interoperabilitatea da. Interoperabilitate honi esker bermatzen dugu aplikazioak euren artean hitz egitea. Proiektua integratzailea da eta proiektu horrek posible egiten du beste hirugarrengo enpresa batzuen plataformak gure plataforman txertatzea. Lo que pretendemos, por un lado, es conseguir aportar calidad de servicio a las personas y además permitirá que podamos acercarnos a los usuarios con los productos de mayor valor añadido, más novedosos, que más pueden aportar. Epe motzean, proiektu honetan ikasitako gaiak klasetara eramango ditugu. Hain zuzen ere, datorren ikasturtean, biomedikuntzan ingeniaritza grado berri bat jarriko da martxan, eta bertan hainbat ikasgaietan aplikatuko ditugu proiektu honetan ikasitakoak.